maiatzaren baterako lab sindikatuak manifestazioa prestatu du lan bizi herri duina lelopean. Eta taldetik gaur Asier Calderón etorri da honen inguruan aritzeko. Arratsaldeon. Opa, txaldean. Zer modu zaude? Ai, ongi hemen, azkenko prestakuntzak egiten eta enpetua. Hori, azaldu iguzu, zer prestatzeko? Bueno, ba, maiatza batin, Nafarro maian egin tire manifestaio ezberdinak eskualdeka, eta bueno, eta baztan bidazoakoa Don Esteben egin dugu, izanen dela hori, bo, eguerdiko amabitan egin hasiko dela manifestazioa, bituko dela abia gasolin degitikan, eta bueno, herriaren barna joanen gara, eta kautu duko dugu hori Santa Lucia plazan. Eta hor, bueno, itzartze desberdinak egon entzire, ba, sektore desberdinetaguk, iruditzen zizkigunak igual, ba, langile mundutik kanta izaten altena ez, errazioa, jubilatuak, ez, bazken bola behen pentsio dunen kontribuzionekin, gaztiak, ba, prekarietatea, eta bueno, ba, sektore bat agitz erasotua dela lan munduan, eta emakumena, ez? Ba, bai dela ba, lan agiz prekarioak, lan feminizatuna prekarioak izaten txela unitzetan, bai txere hainbat lan zaintzanak agiz normalin emakumen gain erortzen txirenak, eta ez daudela ez onartuak, eta ez daude regulatuak, eta bueno, ba, hau eragile dugu. Adar desberdin horiei hitza emanen diogu, eta bueno, gero bukaeran, pues, bueno, labek ere behi irakurketa eginen du, eta, bueno, eta horrekin pues, ekitaldia ja akautuko da. Orduan, gizartearen talde hoiei hoien alde, eta gero zuzen dute instituzioei? Bai, bueno, interpelatu nik uste holko egun batin, non batien aldarrikapenak, eta hainbat kontutan, noski, aldarrikapen batzuk bertze interpelazio mai bat izaten dute, baina bueno, nik uste egun hortan inentia interpelazio batzuk neurri handi batin ba, instituzioi eginen zaie, kasu honetan ba, Euskal Herriko instituzioi, batela nahiko eskumenak daukerak ez den aldatzeko, baina neurri batzuk norabide egoki batin paratzeko gauzak, eta ez, kasu honetan, haunitzetan amen egin, bai, Espainiar do Frantziar gobernutikan etortzen giren aginduei, eta bueno, hainbat neurri, adibidez, ba, pentsioniak 1.080 eurotara osagarritzarena, eta bueno, hemen jakinta bat jela muga batzuk, bineo, bueno, badaukera gauzak egiteko, eta desde luego, interpelatutako bat gure aldarrikapenetan, egun hortan, bertako instituzioak izanen giren. Eta hori, maiatzaren batean, ze azkenean da langilearen eguna, bai, bueno, eta honiztan ez, hitz berak honiztan ematen txu gaizki ulertu. Langileen eguna da, mio langile ulertuta langileria, sujetu soziala bezala. Ez da bakarrikan fabrika batin lan egiten dunak, dostatu batin, berdin zait, ez da langile ez da bakarrikan bere lan indarra gaur egunin sartzen ari den pertson hori. Baitira, inbertze sektore, leheno aipatu duten bezala, bai, emakumeak, gehien bat beren gainen erortzen delkoz, bineo, zaintza lanak egiten duten horiek, ez daudenak onartuak, hori, desde luego, langileria dela, pentsiodunak, ja lanin ez direnak, bineo, langileria dire, eta baitira, hainbat inbertze sektore batzu, hor baita daude autonomo faltsuak, langabetuak, lanin egon gabe ere, ez da ulertzena langileri konzeptua beraie gabe, eta bueno, horren aldetikan ere, langileen eguna da, mi ulertuta bai langileria sujeto zabal hori bezala. Bai, azkenean sistemari erreferentzia egiten zaio. Hori da, azken langileria ulertu beharra da klase bat bezala. Ba, honi izan ere, bai, langileria erraterakun erosuazten gara herritarren inguruan. Hainen zabala da zutroa, zanen zen populazioen uneko laroita meretzia, ez? Ba, klase bezala, ba, zanpatu dagoena eta dagoena behartua nore batin bere lan indarra saltzera bizializateko, bertzen ez dago bizitzerikan sistema honetan. Horren, guk ere nahi dugu egunarekin islatu hori, ez garela bakarrikan historikoki izan alduen argazkia, eta gehien bat hori, pues, ja ez bakarrikan langilea lan egiten ari dena, baizik eta industriako langilea, fabriketakoa, eta honitz erlazionatu da, nik uste dut sektore batzutatikan modu interesatu batien kokatzeko aldarrikapen horiek, do pixkoteren mugatzeko sektore zerat batera, eta ez zabaltze aldarrikapen horiek afetatzen dizkigutenak
sektore guztiei eta sujeto langileria garen sujeto guzti horreri. Bai, azkenean guztiei eragiten digu, bueno, hori, aipatu dituzun pertsona ez dela bakarrik horretan mugatzen esan duzun moduan. Da kontzeptu bat, baina errealitatean hor daukaguna eta guztiei eragiten diena. Hori da bai, eta aldarrikapenak egin intugunak egun hortan, ez dira bakarrikan lan mundura mugatuko txienak, baizi, eta manifestazio dortengo maiatza batak erraten duen bezala ez, lan bizitarri duina, ez da mugatzen ari lan esparru hortara, baizik, eta eragina badu, bai, bizia berosatuz nahin, ze lan mundua gu kokatu nahi txugun aldarrikapenak ez, bizi duin baten mesedetan, eta bueno, horretako bat ere hainbat ezinbertzeko parametro batzuk, eta horren tartzen dago lan duin bat izatea, zu zoden herrian modu duin batean egotea, ez erasutua izatea kanpotikan edo barrentikan ere, eta bueno, aurten erabiltzen ari garen lelo horrekin ikustu dut ere islatzen dela itzongi zabaltasun hori, zer den langileria eta aldarrikapen horiek ez dela mugatzen lan mundurat. Bai, hori, azkenean leloa hori da, lana bizi herri duina, lana bizi herri esan dut ongi ordena, ez? Duina, bai. Hor kontua da, azkenean, eta bueno, gero bere espektro bakoitzak aipatu duzuna ez, bai lan bizi eta herri duinak, bat ju bere aldarrikapen propioak, ez? Ulertzen dugu bizi duin bat izateko, konzeptu orokorra bezala, nahi eta nahi ezkoa da, hiru arlo horiek ukitzea, ez? Eta, bueno, lanan batxire aldarrikapen batzu, gutxieneko soldata adibidez 1200 eurokoa izan beharko zela, baldintza egokiak, adibidez, lan publikoan baldin badaude, kasuan izan ematen da, ez? Zerbitzu publiko bat izan behar dena, azpi kontratatua dago, esku pribatutan dagoela, eta, bueno, langile horiek baldintza gizka eskarretan daude, bueno, klausula sozialak ere aldarrikatzen dugu kasu horietan gutxieneko baldintza duin bat izateko, eta gero ere bizi duina, batxire hainbat neurri hartu beharrekuk bermatzeko edo zein pertsona bizi duin bat duena. Eta herria nik uste gaur egun, eta bai Nafarroan badugu adibide agizgarbiak, Nafarroan erabakitako hainbat lege Espainiar estatuk gibelerat bota ditula. Eta hemengo gobernuak edo hemengo legebiltzarrak, Nafarrak hori aukeratu dituztenak, eta bertan hartutako erabaki bat, kanpoko indar baten gatikan gibelerat bota ditire. Eta hori herriaren duintasunen kontra zuzen inoten da, eta gero hor zuzenin ere dago herri honen duintasunen kontrako eraso bat, adibidez Altsasuko kasua ere. Hori baita bada, ez da bakarrikan kasu konkretu ere, baizik eta kokatzen da ez, kanpotikan, indar okupatzaileak hemen baduten papera, eta bueno, herri honen duintasunen kontrako bertze eraso bat da. Orduan hori konpontzen du, horreri buelta ematen zaion bitartin, bertako herritarrak bizi duin bat izateko aukera gutxi izan ditute. Bai, azkenean hori da askotan gertatzen dena politika zentralizatzen denean, ez? Burujabetasun horren kontra egiten da eta askotan ez da kontutan hartzen tokian tokiko herriaren beharrak. Hori da, eta gu burujabetza aldarrikatzen baldin badugu, ez da hemen euskaldunagoak izateko edo da hemen erabaki ahal izateko eta bertako errealitateari erantzuna izateko, eta bueno, buru jabetzari ere ezkerretikan eragin ahal izateko, ez? Eta honi zen ikusten dugu gaur egungo baldintzetan, bai Euskal Herrian ikuspegitika, bai Frantzia Estatu Jakobinoen aldetikan edo Espainia Estatu Neofrankisten aldetikan, ez? Politika zentralizatzaile, basatik, beti izan baldin bada, ere izan kire bi estatu zentralizatzaileak, bueno, garai batien egon ziren ez, behinpin itxuraren aldetikan, hainen modu deskaratu batien ez egitea gauza, baina, bueno, ikusten egara azken urtetan, urtetan lortu ziren garaipen sozialak dobertan erabakitzeko egon ziren aukera horiek, guztiz erasotu izaten ari kire, eta bideratzen ari dela, dena zentralizazio horretarat, eta gu hemen erabaki nahi baldin badugu, da jendiak bizi duin bat izateko, eta baita ere, eraldaketa sozial hori eman ahal izateko, guretzen dugulkoz,
bertze bi esparro hoien barne ezinezkoa dela edozein eraldaketa soziala ematea eta gaurko sistema sozialarekin etorkizun agiz gutxi badugu. Maiatzaren bata langilearen egunean beti kolektibo ezberdinek manifestazioak antolatu egin dituzte, baina kasu honetan eskualdean antolatzen den zuen aldetik lehendabizikoa da. Lehenbizikoa ez da, baina bai degia da pasaden urtin erabaki zela hiriburutako deialdia indartzeko deialdi horiek. Eta bueno, bertze urte batzutan bai egin izan duela eskualdin, pasaden urtin atzen egin, eta bueno, guain berreskuratu da eskualdeko format hori, eta nik uste dut ere agitz positiboa dela, ze bueno, ere eguna bera aldarrikapen egun bat izateaz aparte, nik uste dut ere dela egun bat nun erabil barren ere mantiren borroka txiki edo ezainoin txiki goraipatzeko eta onarpen hori egiteko, ez? Gure eskualdin abidez, baztan bidasoan emankire hainbat borroka, ez? Bai izaten altirela batxugu iru zahar etxe, ez? Eskualdin eta emankire borroka batzuk izan eta jakinta dela ja lana berez baldin badago gorra sektore bat agiz prekarizatua. Eta bueno, eta horre mankire borroka batzuk bai saiatzen hori hitzarmenen bitartez duintzeko beraien baldintzak, lan osasunen ingurun lanketa agiz txukunak egiten aikire, eta normalinkire borroka batzuk ez direnak ikusten, direla hori txiki gudu dolo kesea, eta goreipatu barra jire, eta egun hortan ikuste onarpen hori egin bartzaile, borroka horiek entzinerak enamik dutenak, baita dago industriaren kasun, gure eskualdea agitz industriala izan dago urteetan, eta ikusten ari da, multinazionalen estrategia pasatzen ari dela desmantelamentu industrial bat ematez, ez? Eta bueno, hor bada jende bat, beraien lanpostua bermatzez aparte, edo jubilazio hon bat izatez aparte, borrokatu nahi dutena, urrengo belaunaldiak bertan eskualdin lan baldintza duin batzuk eta lanpostu duin batzuk kontzeko. Eta bueno, hori nik uste txalotzekoa da, ze beraien interesaz aparte, aritxire borrokatzen etorkizuneko belaunen aldin gatikan. Eta egun hori nik uste dut, espeziala da baztan bidasoan antolatzea, baztan bidasoan egontielko ez borroka batzuk eta goraipatzeko egun ere da. Aurten gainera, mobilizazio handiak ikusten ari ditugu, hori erretiratu dunen partetik eta baita ere, pasaden martxoaren 8an ere, uste duzu horregatik maiatzaren batean gauzatuko den mobilizazioa ere horrek eman aldiola jendearen erantzun handi bat? Ba, izaten alda, eta, bueno, eta nik uste dut ere, egun inbertan, zerbait aipatzekoa da, eta nik uste dut jende horrek, bueno, ja ere, mobilizazio txiporten sartzen zarenik, nik uste dut ere, eta desde logo interpelatuak daudela egun inparte hartzera, eta erantzun bezala, izan txire bi adibidea egiz garbi, bat txire hartatzu, bineo bai pentsu duena, eta bai martxuk 8ko greba feminista, izan txire bi adibide, piskotere jendiri hori puntxo hori emateko, jo, ari gara izaten erasotuak modu basati batin, eta alare hemen bada kristoneko kapazitatea horreri entzin egiteko, antoratzeko, eta Euskal Herrin badugu indarra eraso hauei entzin egiteko. Ez gara itxin gelditzen eta sumitzen guzti hau, baizik eta ikusten ari dela, jendia badula goguk eta indarra erasoia entzin egiteko. Eta desde logo jendori dagoelea interpelatua egunen parte hartzera, eta maiatzan batan egiten den irakurketarekin eta lanketarekin guztiz bat egiten duela. Jendeak azkenean gizarteak ikusten duela hemen zerbait arazo bat dagoela, eta horri mugitzen dela, ez? Bai, hori da, eta nik uste dut hor irakurketa hori egina dago sektore desberdintikan, zer erasotuak izaten ari diren sektoreak agiz desberdinak kire, minio falta da hor azkenko pausu bat, ez? Eta da antolatzea denak aman komuneko lanketa batin. Denak badu gure borroka, goten altire normalin pensioen ingurun borrokatzen duen dira, ez? Jubilatu izaten txire, zeulertzen dute belai zuzenki erasotzen ari deten, hori baita ere akatxe bat da, ze ni egunen batin pensio duena izanen naiz, eta gaur egun hori lertzen ari bat imatxire niri eragin godia, ni berez borroka horten ere egon barko nintzen, gero, martxuk 8ko arazo sozial bat da, greba hortan aldarrikatu zena, eta hor denak egon behar gara. Eta nik uste dut hori, aldarrikapen horiek batu bartxugu denak norabide batin, sistema aldaketa hortan, eta denak
denen egoera duinduko duen sistema baten alde. Eta nik uste dut ere, garaia delare antolatzeko aldarrikapen, gutxienezko aldarrikapen batzun ingurun, eta denak borrokatzea aldarrikapen hori ez. Lehen aipatuten bezala, 1200 euroko gutxieneko soldata, 1080 euroko gutxieneko pentsionia, zaintzalanak onartzea eta regulatzea, eta baitira hainbat ez dut, nik uste langileria guzia, klase bezala ulertuta, batu beharko ginen eta denak batera joan. Bai, ba bai. Eta horretarako maiatzaren batean hitzordu hori daukagu. Bai, nik uste maiatzaren bateko deialdia elkargune egun dugu momentu bezala agiz baliagarria izaten aldela eta bueno, erabiltzen aldela ere egunin bertan manifantziar harremanak sortzeko eta sarea egiteko. Hori sarea egiteko eta nik uste hori bai izan behar dela maiatza bat erabil behar dela elkargune bezala. Aipatu dugun borroka desberdin horiek batzeko eta gira den denak donabide berdin batien egiteko eta egiten eragin ahal izateko zerbait aldatu ahal izateko. Bai, hau ez delako izango honen alde egiten duen ekitaldi bakarra, hemen ere orain dela aste batzuk egon zinen alternatiben hiriari buruz hizketan eta bar, baina hori azkenean da lehen esan dugun arazo horiek daudelaren froga, ez? Bestela ez ziren horrelako ekitaldiak beharrizkoak izango. Bai, hori da. Eta nik uste dut eta lehenko paetu duzun elkarizketa hortan erran nuen, ez? Nik uste dut jendarteak orokorrin irakurketa berdina egin du, dela badu garazo bat, sistema honek ez digu balio, ez digu inoratera amiten, normaitera eramiten maldin badigu ez da lekua egitzena, eta nik uste dut irakurketa hori egina dagoela. Eta guain nik uste igual bai fintzen ari dela, dozeazten ari dela, arazo zehatzetan gutxi, bai pentsodunak, lan prekario eta bar, nio, falta zigula ez, dena hori koesionatzea, dena hori... Induak markatzea. Hori, dena batzea, arazo sozial bat orokorra da, sistemaren arazo bat da, ez da, ez dire arazo isolatuak, eta bar, sistemak eragiten dituen arazoak dira, eta horari aintzin egin emaldi madugu, arazoiek denak batu bartugu, bere zesberintasunakin, bero bakontxak bere lanketa izanen duen, minio, hori denari plantatu hartzaioen alternatiba, eta alternatiben herriko elkarizketa inun ikan, erran nun, integrala izan behar da alternatiba. Ez dia balio, pentsodunak garaipena bat lortzen dute, 1200 euroko gutxieneko pentsodun lortzen bate, ojala baiet, sapozeko nintzen aniz, bineo hori izatea hola, eta bertzalde batetikan, egotea ikasle bat praktiko batzuk egiten modu prekario bat esplotatu batin. Ez baldin badugu, ez batzuk aldarrikapen guzti horiek batzen, sistema bera osotasunin aldatzeko, garaipen gutxi batzuk, txiki batzuk lortuko txugu, baina benetan duintasun hori, aipatzen ginuna, lanan, bizian, herrian, duintasun hori lortzera ez ginen inoiz aietuko. Ba bai, aurre pausu garrantzitsu arduan, maiatzaren batean egingo dena, bueno, bilera bat izango da azkenean. Bai, bilera do... Zalaketarako, bueno, bai. Osa, bilera bat dugu, ospakizunare, ez da, maetza bat dugu pixkot ere, arlo guztietako kontua, ez? Arlo pixkotu gara ipatzea urte bertan egindakoa, besta giro pixkot hori ere badu, eta bueno, eta balio baldin badu egun urtean hori, pues, aipatutako borroka desberdin horiek saretzeko, pues, bila, egiten dugu, dena bete. Bai, jardunaldi perfektua. Hori da. Ba, orduan hori birgogoratu dezagun noiz eta nun izango den. Bai, izanen da, bazen esoko deialdi izango da Donezteben, abiako gasoen degitikan abituko dela eguerdiko amabitan, herrian zehar izango dela ibilbidea, eta gero bukaerako ekitaldia, Santa Luzia plazan, manifa hasi eta ordu erdi batera, dolko zerbait. Ba, mi esker Asier etortzeagatik. Zuei etortzeagatik. Eta horren gora arte. Hala, esker esko.